Zenideok, gaurko evangelioak Jerusalenera begira jartzen gaitu. Jesusek igarri du zerura jasoa izateko garaia hurbiltzen ari zitzaiola. Paskoa gertu atzematen du. Nekaldiaren eta gurutzearen zirrara somatu du. Badaki, profetak Jerusalenera joan direla beti. Jainkoagandik hartutako mezua Israeldarren bihotzera argi eta garbi adierazteko asmoz. Jesusek bere burua profetatzat, jainkoaren profeta ikusten du. Jesusek jainko aitari guztiz esaneko izanik azkeneraino iritsi nahi du. Ez da bidean galduko, erabaki sendoa hartu du. Hortzak ez dutuz, gerrikoa eta oinetakoak loturik abiatu da. Ez du atzera ekingo, eta ikasleek jarraitzen diote. Baina berehala estualdiak agertu dira. Samariarrek ez dute harreman onik judutarrekin. Historia, erlijioa eta interes ezberdinak tartean direla, ez diote ostaturik emango. Jerusalenera goazelako besterik gabe. Baina zailtasunak ikasleen aldetik ere badatoz. Ikasle batzuk jarrera gogorra azaldu dute. Jesus eta eurak onartzeko presez dauden hoiei, erasotzeko prest azaldu dira, kiskali. Jesusen bihotzean mina piztu eginda. Lagunok, guk, hementxe gaudenok, gaur Evangelio Santua entzun dugunok, geure bideak egin behar ditugu. Bide batzuk oso ezagunak dira. Adibidez, Jerusalenera joatea, Done Jakuaren bidea, edo Loiolako Inaziorena, edo Erromara, edo hainbat toki eta toki ezagunetara. Hor dira Lourdes, Fatima, edo Maiapalagoan gure artean, Santutegi Arantzazu, Begoña, Xavier, Orreaga, Estibaliz, Itziar, edo gure mendietako tontorretan ditugun ermita ederretara, leku asko, joateko. Baina guzti horiek oso onak izan arren, geurea haratago doa. Jesusen bidea beste maila batekoa da. Kilometroekin ia zerikusirik ez duena. Guk hemen azpimarratu nahi dugun hause da, Jesusen bidea. Haren atzetik joatea, haren irakaspenak jasotzeko aukera aintzat hartzaia, haren evangelioa gure bidea egiteraino. Eta hau ez da ibiltari bakarraren ibilbidea, kristau elkartearena baino. Bidai honetan itxuak eta errenak, eta gorrak, eta gaixoak, eta zarrak, eta umeak ere sartu daitezke. Jakina gu ere, etxean gaudela be. Bide horretatik, inork ezin dezake onura ekonomikorik atera. Erosokeriak ez du Jesusen bidean aukera birik. Jesusek berak ez baitu burua nun ezarri. Beraz, erosotasunak ez ditugu bilatuko Jesusen atzetik joanez. Harek jarraitu niri, esaten digu, gaur bertan entzun diogu Jesusi. Eta modu berezi batean jaso dugu mezu garbia, bizitza honetan lehentasunak direla. Dana ez dala berdina.
entzun dugu, utzi hildakoei beren hildakoei lur ematen. Ulertzeko, eta hobeto ulertzeko, ulertu egin behar dugu gizakiok oso erraz lotzen eta nahazten garela mila zereginetan eta askotan komeria txikietan, baina ganora handiri gabe. Adibide txiki batzuk, baina benetakoak. Batean urtebetetzea dugu. Hurrengoan lehengusuen bilera. Gero, kuadrilako lagunak elkartu. Jarraian, lankiden afaria. Gero, hilobien erakustaldia. Eta inoren graduazioa, edo auskalo noren erakusketa. Beti dago zerbait. Interesgarria, txiki, baina lotura hauek gaixoentzako denborarik ikusten digute. Bakartadean dagoenarentzat leku eta bihotza badugu. Triste, ezinean, bazterrean dagoenarentzat nondik atarako dugu denbora. Zelan buruan sartu beste batzuentzat konpromisoak ere hartu ditzakegula. Hoientzat ez bada, ez tokirik, ez lekurik, ez denborarik, zertarako ibili, nondik nora jarraitu. Eta Jesusek jainkoaren erreinurako behar gaitu libre, aske, prest, libre, gertu. Etxeko lanak eginda. Azken momentutako eztabaidak argituta, bihotza eta burua eta fedea eta gure izatea eta elkarte osoa ere prest. Jesusen atzetik jarraitzeko. Hoixe da gure eginkizuna, jainkoaren erreinua, lehentasuna, Kristoren atzetik beti. Eta gainetiko gauzak onak izan arren, gainditu ekin ditzakegu jainkoaren erreinurako. Beti onura hoiek denontzat izan daitezen onura.